Bueno, organización y bizitzan, dana ez da planifikatuta egoten, eta batzutan sorpresa zuretzatzen dira. Eta sorpresa bat izan zen guretzako, duela hiru urte, Italia gazte batek gure gana jotzea, eta tesi doktora horretan. Tesi doktora horretan, gure gana, hiru urte, zutatu zena Italian, da, helaren historiari buruzko, zera bat, da, nintera, eta lan horrek, norbait, zuburitzen zuen, elan historiografia, utxune, azen garei bat, ez da, ere publika gareiko elaren egin gizuna, elaren dinamika, ba, ez zen oso ezagona, ez zen oso estudiatuta egon, eta, ba, bueno, da, bian zen dut lanak, utxune, historiografiko hori, betetzen zuen, eta gure iruditu ez da egon, ba, bai, publikatu da, ez da, egon, da, bian zen dut, tesi doktora horren, resumen bat egiteko gure militante, gure jendea eta Euskal Herrian edo norti da korri zezan lan hori. Lan horrek, bi faktore batik, edo bi arrazin batik usteko atentzioa ditu zegula. Batetik, berak egin kizun sindikalari, praktika sindikalari ematen dion garrantzieratik, eta baita ere erabaki organizatibo. Eta, egiten zitzaigun oso gaurkoa, bere abia puntua, o bere irizkidea, ingarren historia aztertzean oso gaurkoa zela, eta esentzioa ditu zitzen. Eta beste dik, lanak ere, nola hori, ondo abiela zitzen dut, gara hartan bizi izan ziren kontradikzioa. Kontradikzioa, modu oberenean izan da. Zeren, gara hartako, errotunka garaiko, eraren dinamikan garri ikusten zen, ez zeude da ja bat praktika sindikala eta bere adibidez ideologia erreferente ideologo. Nola ditzeko austura ematen ari zala, gero gertatu zen, noski, alzamentua etorre zala, gerra etorre zala, eta hor gertatzen ari dien austura ideologikoak eta austura praktika sindikalaren austura, ba, ez zirela erabat soluzionatu, eta erak berreskuratu behar ez zuen debate hori berroi dute berantua hor, irugarren prozesua ospatu zuen.